bat eta goma bat, puskaturiko goma bat. Egin behar dugun bakarra da, goma eraztunetik pasa, horrela. Eta ikusi grabitateak nola bere lana egiten duen. Hau da, betik gora eroitzen da eraztuna. Gu gaur grabitatearen kontra joango gara, ikusi hau. Han, ikusten da, zeledon bezala doa, betik gora, zoragarria, Gustatu altzaizue, han, eta gaur musikarik ez dugu jarri, zergaitik? Orain ikusiko dezute. Pospolo kasa, utxik dago, eta ez du zaratik ateratzen. Hauts magikoak botatzen badizkigu, ordea, zer pasatuko da? Begira. Han, kasa pospolos bete da. Hau izan da gaurko trukoa, espero du gustatu izana. Musu handi bat, bihar arte.